Bueno, gehienetan ez. Gehienetan esaten duguna da mania bat daukagula eta berez nahasmendu bat daukagu. Gure gizartean ohikoa da esatea daukat mania hau egiteko edo ohitura hau daukat eta egiten duguna benetan da nahasmendu hau elikatu eta ez gara batere kontziente askotan. Bueno, argi esan behar dugu trastorno obsesibo-konpultsiboan bi elementuak agertu behar direla, bai obsesioak eta bai konpultsioak. Obsesioak askotan kontrolarekin daukate harremana, konprobazioak izaten dira, ez? Buruan hau itzali dut, edo gaixotasun hau daukat, edo beste mota batzuetako besteen ganako adibidez, ez? Min emango diot, edo horrelako pentsamenduak zer eragiten dute horiek, bueno, konpultsioak, ez? Konprobazioak, edo jokabide errepikatuak, adibidez, azpialdi zerbait ukitzea, edo zerbaiti argazki bat egitea konprobatzeko ondoren hori ongi egina dagoela. Eta beste batzuetan, adibidez, erritualak eta guzti sortzen dira, ez? Adibidez, ohera joateko beti erritual hau egin behar dut, lehenengo hau, gero bestea eta gero ondorengoa. Eta horrela lasai joaten naiz ohera. Eta hor dago trampa, ez? Lasaitasun horrek elikatzen du sistema hau. Horregatik gero behin da berriz egin behar dugu gauza bera, lasaitasun hori lortzeko. Horrek dakarren arazo guztiekin. Bueno, jakin behar dugu obsesibo-konpultsioaren nahasmendu hau, ez? Antsiedadearen nahasmenduen artean dagoela, orduan oinarria hori dela, eta desberdintasuna hor dagoela, ez? Ideia bat errepikakorra da gure buruan, eta jokabide bat eskatzen digula, antsiedade hori lasaitzeko, eta ziklo hori dela nahasmendu obsesibo-konpultsiboa. Esan dugun moduan, antsiedadea da oinarria, eta batzutan espontaneoki eta konturatu gabe erantzun bat ematen diogu. Eta hor, buklean hasten gara, eta gainera zer ekartzen du honek, gero eta ideia gehiago eukitzea, eta gero eta konpultsio gehiago izatea horren inguruan. Nondik ateratzen da hau? Bueno, alde batetik, bai kontekstuala ez, gizartetik, gure daukagun erritmo mailagatik eta exigentziengatik oso antsiedade maila altuak izaten ditugu, eta gainera erakutsi digutena da kontrola gero eta gehiago eduki, orduan eta seguruago gaudela eta lortuko dugula guk nahi duguna. Eta hortik ja ideia hortatik hasten gara gauza kontrolatu nahiean eta horiek dira konpultsioak. Eta lasaitze horrek egingo duena da hori hor mantentzea. Ikasia izan daiteke ere bai, agian etxean eredu hori daukagu, bai, garbiketarekin, edo eskolan irakasle bat izan dugu eta ere oso obsesiboa eta izan da, edo oso zurruna eta transmititu digu, edo beste nahasmendu batzuekin ere harremantzen da, adibidez traumarekin, edo horrelako joera daukaten nahasmenduekin. Horrek ere antsiedadea daukalako oinarrian, bai? Bi parte daukagu, ez? Kognitiboa eta konduktuala. Kognitiboan ikusi beharko genuke zenbat aldiz daukagun ideia berdina buruan. Eta konduktuala izango litzateke kalean esaten dugun mania hori. Zenbatatan egiten dut gauza bera, zenbat denbora ematen didan horrek. Eta kanpotik ere esaten diguten askotan, ez? Jo, daukazu beti hau egiteko ohitura, orduan hori kontutan hartzea indikadore bat izan daiteke. Beste bat zurruntasuna da, ez? Gero eta egitura kognitibo edo pentsamendu zurrunago bat eduki, orduan eta errazago izanen da horrelako jokabidea garatzea, hori mantentzeko eta hori lortzeko, ez? Guk daukagun ideia zurrun hori mantentzeko. Zer gehiago, nola gehiago nabarmendu daiteke? Dauzkagun gero jokabide objektiboekin, ez? Batzutan kontatu beharko dugu edo konturatu beharko gara atea itxita dagoen, 3 aldiz konprobatzen dudala egunero, kotxea ongi itxita dagoen, sukaldeko plaka, edo zenbatetan joaten garen adibidez sendagilearen gana, ez? Zenbatetan pentsatzen dugu gaixotasun bat daukagula, araioan, ez daukagu ezer, eta hori urtean zenbatetan gertatzen da. Horrelakoak ikustea, irizpideak izan daitezke, hau garatu dugun edo ez ikusteko, eta orduan, profesional baten gana joatea eta galdetzea oso egokia litzateke. Prebentziorako, lehenengo ikusi behar dugu ikasia den eta gure inguruan eta gertukoak diren pertsonek horrelako nahasmendu bat baldin badute eta kontziente baldin bagara, saiatu beharko ginateke hori ez errepikatzen eta ikusten
lana besterik ez duela ematen horrelako nahasmendu batek. Eta beste aldetik, nik uste, parte importante bat izango litzatekeela kognitiboa edo pentsamenduarena ez, eta malgutasuna kontutan hartzea. Gero eta malguagoak izan, orduan eta arazoen aurrean, gaitasuna handiagoa izango diogu aurre egiteko, antsidadearen aurrean ere bai, eta horrelako jokabide edo konpultsioak sortzeko arrisku gutxiago izango genuke. Orduan, heziketa emozionala oso importantea da, eta alderdi kognitiboan edo pentsamenduan, malgutasuna geroz eta handiagoa izan, askoz ere hobeto. Nahasmendu obsesiboaren ondorioak garatutakoaren arabera joango da, ez? Gauza konkretu bat baldin bada, hortan bakarrik eragingo du adibidez. Historian zehar gertatutako zerbaitengatik, beti konprobatzen dut giltzak gainean ditudala etxetik atera aurretik. Horrek oso afekzio gutxi izango du eta konpontzea ere erraza izanen da. Gero eta konpultsio gehiago eduki, orduan eta zailago izango da, eta erritualak hor tratamendu bat beharko genuke profesionala gainera. Eta gainera, estremora joaten baldin bagara, sortzen diren sistema hauek gure gorputzean ere eragiten aldute, zergatik, gure loaldian eragingo dutelako, bai antsiedade maila oso altua izango delako, eta agian ohetik ere altxatu behar dudalako konpultsio horiek betetzeko, elikadurarekin harremantzen baldin badira, elikadurarekin harremandutako nahasmenduak ere sortuko ditugu. Kirolarekin eta horrelako beste askorekin, ez bakarri gure egoera psikologiko eta emozionalean, baizik ere eta gure egoera fisikoan ere eragingo dute. Eta horrek ere ingurukoekin arazoak sortuko ditu, elikadurarekin oso zurruna baldin banaiz, ondokoa ere ez du ulertuko edo liskarrak ekarriko ditu, edo agian berak ikusiko du arazo bat daukadala eta horrek ere beste arazo batzuk ekarriko ditu harremanean, eta orduan, jakin behar dugu, agian mania txiki bat eukitzeak ez daukala bestelako arazorik, baina jartzen baldin bagara geroz eta gehiago garatzen eta egiten, orduan bai sortuko direla arazo larriagoak, eta batzutan ikusten ditugula bulegoan pertsonak bai bere buruarekin eta bai inguruko pertsonekin arazo handiak dituztenak, adibidez lantokian ere bai, ez? Zurruntasuna handia baldin badaukat eta gauzak egiteko modu bat baldin badaukat, ondokoak horrela egitea oso zaila doa eta liskar asko ekarriko ditu langileriaren artean, adibidez. Nahasmendu obsesibo-konpultsiboaren inguruan ikerketa asko dago eta tratamenduak geroz eta zentratuagoak daude. Alde batetik ikerketa gehien egin dena eta efikazagoa dena edo kognitibo-konduktuala izango litzateke, bai pentsamendua eta bai jokabidearekin lan egiten delako. Eta orain beste batzuk garatu dira, adibidez EMDR bezalako garai berrietako terapia mota hauek. Egia da, estadistiken arabera, nahasmendu hau daukaten pertsonen artean, 30%ak ez duela lortuko garaipenik. Orduan, horregatik egiten ari da horren besteko lana, bai psikologiatik eta bai beste alor batzuetatik, batez ere neurobiologiatik, eta azkenengo garaietan medikamenduak ateratzen, eta badirudi estadistika hau jaisten ari dela. Eta noski, gomendagarriena biak barne egotea da, bai alderdi psikologikotik lan egitea, terapiatik, eta baita terapia psikiatrikotik edo medikamenduengatik, galdu behar dugu beldur hori, hitz horri, ze azkenean hortik etortzen zaigu ere arazoaren konponketa. Gai honen inguruan, agian hemen zerbait berria esatearren, ikusi behar dugu ere bai, nola inguruak askotan sistema hauek errefortzatzen dituen, zergatik bagian lanean produktiboagoa zarelako, edo gauza guztietara iristen zarelako, edo horrelako diskurtsoarekin aurkitzen ditugulako askotan gure inguruko pertsonak.
eta hori gure onurarako ez da, gainera, eta egiten duena da gainera gauza okertzea. Orduan, argi eduki behar dugu, sistema hauek agian hasieran ondorio onak ekartzen aldituela, baina luzaroan arazo handiak ekarriko dituela bai gure buruarekiko eta bai inguruanearekiko. Estatistiken arabera, nerabezarotik 40-50 urtera arte hor egongo litzateke blokerik handiena, ez? Arraroa da haurtzaroan aurkitzea, baina egia da gero eta haur gehiago aurkitzen ditugula arazo honekin. Segurazki gizarteak ematen dien feedback edo erantzunagatik, ez? Edo erakusten dionagatik. Eta normalean, nerabezaroan agertzen hasten direla lehenengoak, lehenengo konpultsioak edo lehenengo erritualak, eta hori denboran zehar mantentzen direla normalean, helduarora iritsi arte, eta kontzientzia gehiago hartuz edo arazoak ekarri dituelako. Eta egia da ere bai, horrekin bukatzeko normalean tratamendu bat behar dela. Horren beste denbora pasatu izan denez, oso integratuak ditugu sistema hauek, eta horri buelta emateko baliabide pertsonalak baino askoz ere gehiago behar ditugula. Ikerketa asko egin dira, bai psikologiatik eta baita neurobiologiaren aldetik ere, eta horrek baliabidetu duena da, geroz eta terapia zentratuagoak egitea eta hobeak egitea, batez ere konbinatuta direnean. Ikusi dena da gainera azkenengo medikamendu hauekin terapiarekin konbinatuz oso emaitza positiboak izaten ari direla, eta hori kontutan hartzea oso importantea da tratamendu interdisciplinarrak edo esaten direnak egiteko eta pertsona askoz ere hobeto laguntzeko, hori alde batetik. Gero bestetik, izendapenak ere luzatu egin dira edo, geroz eta izendapen gehiago ditugu obsesibo-konpultsiboaren inguruko nahasmenduekin, elikadurarako edo kirolarekiko edo lanarekiko obsesioak eta bar, horrek ere eragiten duena da terapiak edo tratamenduak zentratzea gaitz edo arazo horren inguruan. Eta azkenik, azkenengo ikerketek, azkenengo 2 urtetan jaso ditugunak ere COVID-aren ostean, esaten digutena da, nahasmendu hau asko igo izan dela, batez ere gaixotasunen inguruan. Eta, kontutan hartu beharrekoa dela, prebentziorako eta egiten diren kanpainak eta lanarekin gizarte orokorrarekin, ez? Mahai gainen jartzea, ez? 3 puntu berriro, eta dira, lehenengoa obsesibo-konpultsiboaren nahasmendua ez direla mania batzuk bakarrik, arazo asko ekartzen aldituela egunerokotasunean, bai etxean, bai lanean, pertsonalki, bai besteekiko. Bigarrena izango litzateke, oso integratuta dagoela pertsonengan eta gizartean horrelako nahasmendua eta horri buelta ematea zaila dela, eta beraz, tratamendua oso importantea dela, ikusi delako baliabide pertsonalak gehienetan ez direla nahikoa honi aurre egiteko eta profesional bat baino gehiagorekin kontatzea askoz ere hobe dela nahasmendua gainditzeko. Zure ustez, osasun mentala zaintzea garrantzitsua da? Ni ustez ezinbestekoa da gaur egun. Gainera, ikusten ari gara gazte asko suizidio tasa asko igo dela, asko gaudela antsietateekin, depresioa egunerokotasunean dagoela, guzti osatzen dugu lagun bat edo norbait holan dagoena, eta nik uste dut hor egin behar dela ordu pilo bat sartu, edukazioan, informazioan ez dakit zein den klabea, baina gizartea aldatu behar da gaur egun gaixotasunak gora doazelako gaixotasun mentalak. Nahasmendu obsesibo-konpulsiboa eraten dizudanean, zer etortzen zaizu burura? Ni esango nuke direla fijazio edo jarrera batzuk zuk ez dituzunak egin nahi, baina egiten ez badituzu nolako estresa edo antsietatea eragiten dizuten. Orduan, modu batean behartuta edo zaude hori egitera hobeto sentitzeko. Inoiz sentitu alduzu zure eguneko ekintzaren batean erritu errepikakor bat egiteko premiarik? Nahi txikitan tikaketa banituen, eta orain geratu izan da hor bidetik, eta txorradatxo batzuk dira, baina igual azkeneko hanka oheratzean ezkerra izatea, edo olako txorradatxo batzuk badaude bai. Noizbait ikusi ahal izan duzu nahasmendu obsesibo-konpulsibo kasu harrigarriren bat?
harrigarria, igual dokumentalen bat sindrome Tourette izan ez dakit berdina den, edo beste kasua den, baina antzeko zehose izan daitekeela, horrek bai deitzen duela asko harreta bai. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.